Bueno, orain honetan egingo dugu gira-birak egiten dituen jostailu bat, eta gainera eurei begiratzerakoan efektu optikoa dituzten. Horretarako beharko dugu CD bat, kanikatxu bat, eta gero holako plantilla batzuk ja pasatuko dizkizuen nondik atera ditudan. Amaiera. Bueno, begira. Bueno, hemen baditut plantilla batzuk, desberdinak, moztu egin ditut, hau moztu dut, moztuko dut beste bat. Hau aluzinogenoa da. Bueno, mozten da, CD-ko tamaino deko, beraz zer dago problemarik. Hau umeekin egiten baduzue, inprimatzerakoan, egin dezakezue grisean, eta holan, gainetik, zati beltza, errepasatu dezakete, rotulki batez, edo. Holan denbora gehiago mongo dabe. Vale, listo. Kenduko etxot erdikoa. Orain, atorra asuntua. Pegatuko kanika. Kanika hemen gainean pegatuko dut. Horra azpian, beratuko zaigu. Eta honetarako, erabili behar dut pegamento hau. Ez da egitetxean ez badaukazue. Asmatu zena pegatu. Itxi ondo pegatzen. Bueno, ja zikatu egin da, eta bueltak emoten ditu. Begiratu ze irudia dituen, eza? Orduan, bueltak emoterakoan, desagertzen dira. Barrukoa ikusten da. Eta gero, gelditzen doan hainean, hasten dira ikusten besteak. Barrutik, kanporantza. Eta batzuk albo batera, eta beste batzuk beste aldera. Hau, espiral optikoa da, inoptikoa da. Eskumetara egiten badugu, hurbildu behar gara 30 zentimetrotara gitxi gora bera, hurbildu, emon, eta begiratu fijo. 20 segundu edo. Ondoan eukitzen baduzue zerbait, pasatu berehala begiratzen, eta ikusiko duzue hori, zelan haunditzen den tamainoz. Efektu optiko bat da. Alderantziz, eskerretara jotzen badugu, eta fijo, goitxi gora bera, 30 zentimetrora edo, un ratito, eta batean begiratzen badugu, ikusiko duzue ondokoa txikitzen. Haupa, bueno, berbitxu, gustatu bazaizue egin duguna, eta nahi baduzu egin hori eta askoz gauza gehiago, Googleen ipintzen baduzue hau, hemen ipintzen duena, atarako zaizue da horri bat, Indiako ingeniari bat sortutakoa, izugarrizko idea polita dituenak eta oso erraza egiteko umekin.